Bueno, ni azkeneko diskarekin, nintzen biltzen nola esaldi batzuk denboran zehar, urte eta pikon, dokumentu batean hor interneten, Dropboxen, eta bizkat hori letrekin gehiago, baina melodiakin, sortzen dena kantak nahiko osorik ateratzen dira, eta gero lokalera saitzen nintzen ja bastante bukatu eramaten gauza, ez? Gauza gero hitzak bere aportatzen diola, gero hitz egiten genuen, eta erabakitzen genitun, hemen igual hau egin ordez beste zerbait egin ezakegu, eta denon artean jutu ginen osatzen. Eta ez dakit, itxita bai, ze azkenean nola indera gutxi daukagun elkartzeko ezin dugu egon improvisaketak egiten, edo gauza berria probatzen, eta pixka bat nik uste itxita eraman da lagundu digula gero gu gehiago lantzeko denon artean. Ez dakit erantzun duten galdera, baina, nik gustora gatu naiz. Zer Asensio? Bote txarri bai. Ez, ikusi eta azkeneko diskoan planteatzen dituzula galdera pila bat, eta hain nik itizu zuri galdera, ea norentzako dian, o nori zuzenduta doazen galdera horiek. Bueno, orokorrean aurreko 3 diskak, hemen ditu ala, por cierto, hau da, lehenengo diskoa zartada, gero dago atzean ezin, azkeneko edizioan biak ateratzen dira, edo saudade fatal bin, gero erantzungo izuet tituloa zergatik den. Bai idazten nuen asko nire gogoetei buruz, lehenengo pertsonan, bai ni eta gu erabiliz, eta gaur izan da diska bat bai lehenengo aldiz zuek erabilidetela. Osea, ni pixka bat alderen naiz publikoaren gandik, edo entzularen gandik, eta orokorrean gizarte euskaldunari idazten saiatu naiz azkeneko lan honetan, batez ere nik uste eragin duela asko Kataluniako prozesuarekin gertatu den gauzak, jendeak nola zer reakzio hartu zituen, horren alde eta kontra, eta pixka bat, ez dakit oso konforme bizi gerala irutzen zait hemengo Espainia estatuan edo estatu frantsesean, eta pixka bat oso itzali ikusten dut abertzaletasuna orokorrean. Eta nik uste, argaro nionean, geratu dela oso disko abertzale, eta pixka bat, gizartea txesetu nahiean, mugituko gera, o zerbait egingo dugu, edo horrela gustora bizizeate, hori da pixka galdera. Gero baita ere baditu beste gauzatzuk ekologismoari buruzkoak, eta gero ere bai bi pare bat kantai direla aurreko diskoetako bertsioak, ez? Pixka bat taldean gustora jotzen genitunak, eta saiatu geranak sartzen diskoan. Eske galderen galdera indizut, ikusi dugu erantzun asko daudela diska hontan, eta baita ere galdetu behar nizun ea zenbat erantzun topa ditzazkegun diska honetan. Ez dakit, entzun eta gero idatzi zaizuena eta bidali, baina gero ere, egisateko letren asuntoan gustatzen zait alik eta txukunen idazte, baina ez dakit, bigarren maila batean bai gustetela musikarekiko, azkenean gu musikaria gea, ez naiz idazlea, naiz olerkaria, duan, ez dakit, pixka bat ere zindua sentitzen ez askotan alderdi horretan. Eta, nik egin ezakean nire iritzia bota, jendeari galderak egin, erantzunen bat jasotzen badet hitz egin, ez da bidatu, eta hori nik uste interesgarria dela. Galdera bat horainean geratu zaigu, eta gerora norberak esan du bainatek erantzungo duela, hortxe, saudade fatal izenburu hori non ditoran, baina gaur Fitxis versus Nomos taldeko bainatan justegirikin ari gara, akustiko hauek estreinatzen, eta urrengo kantuare entzun nahiko dugu. Hauxe da, hauen xuxurlatuak. Koroldio tanto baten dagoen unibertsoa entzut
Irakurtzeko denbora ez duenari idatzitakoa. Euririk ez aizea jaten lehor kanpoan, egagropila bihurtu arte hauen xuxurlatuak. Zuhaitz gaixoetatik fruiturik onena, oxigeno berbera, bakoitza berera ta izea hartzera, hodeirik ez eruan, antzarrak ferratuz lasai bizigera, haue xuxurlatuak. Zuez gaixoetatik fruiturik onena, bakoitza berera ta izea hartzera, antzarrak ferratuz lasai bizigera. Zuez gaixoetatik fruiturik onena. Desiatzen neon, sortu dugun, atatzen zait hype hori, saudade fatal izenarekin, ja irrikitan neolako galdetzeko eta jakiteko erantzuna, beraz, ordoa, venga, esai gozu zergatik. Edo zer esan nahi du, edo zer egiten dio keinu. Eta zergatik bi. Hori da, bai. Eta zergatik. Bai, diskoa, saudade, berez deitu behar zan, saudade deitu behar zan, berez. Ni deskubritu nune hitz hori duela urte o 6 urte ezakit. Eta diskoa pixkatola zeukan gitarraren ambiente hori, gainera Alberto Lizarralde diskoan nasketa batzuk egin zituen oso bereziak, oso ambientalak, eta ez dakit oso saudade ez, azkenean ez dakit dakizuen, baina faltan, dituzan nahi asko, baina faltan botatzea zerbait, oraindik badukazuna, baina badakizu lan ez zaten galduko ez zula, eta olako gauzak ez, eta olako ideiak. Eta gauza, Galiziara joan ginean, Unai Pelaion eta Eneritz Furiak, egitea kontzertu batzuk bi herritan, Orensen eta, ez da ez batuko orain, beste izena, Mandragora etan zen, baina ez da Mandragora, ez beste leku batean, ez? Eta batean ezagutu nuen bertan tipo bat, ardoa egitea dedikatzen zirena, ez duztela beraien matxondoak eta hola, eta esan nion, baizu, deituko dio diskoari saudade, eta hori, eta esatik, hori kaka, hori da fatal, ezakitze. Sentimendu kaka da. Eta jarri nion saudade, fatal, latinez, gallegos titulua. Bai, eta disko barruan berezi joan, Izarren Hautsaren leteren bertsioa, ja nastuta geneukan eta guzti, baina azkenean esgaerekin eta arazoak ez eukitzeko eta horrela, erabaki genuen diskatik kanpo duztea. Eta orduan, saudade fatal bi. Egunen batean eskubidoiek askatzen badira edo, jarriko de saudade fatal, baina garengoz bintzat, bigarren bertsioa da, ez da bertsio osoa. Askoari gara ikasten, saudade hitzaren inguruan, hauen hitza ere nik uste entzule bate baino gehiago korburuan bueltak izan duela.
Ere da beste deskubrimentu bat, ez? Hola, azkenean nola, inigorekin hitz egiten esaten, nola, pues, Espainiar kulturan bizigean, pues ez dago ezagutzen ia gure hizkuntza, eta, bueno, iniciatzen naiz ere beti hola hitz berriak aurkitzen eta erabiltzen. Eta, bueno, esan dezagun dala sinfonia- lamento, queja edo suspiro. Bai, ez dakit, olako erdi malko batekin egindako ahotsa ez dakit, Baina, bueno, gauza nik ezagutzen noen hitza, Benito Lertxundik ezakoan diska bat, sinfonikoa, eta hauen sinfonia ditzen zen usteet, eta gero beste liburu bat pasatu zian Alberto, Oiana Hauenka, Josean Hartzeren liburu bat ateazuna eta gero disko liburu bat intzuten eta horrela. Eta, bueno, hitz kurioso irutitzean, eta polita, hauen xuxurlatuak. Hori pixka kejatzen, baina, xoa, ez dakit.